Bai guztiz, konturatzeako iristen dira datak eta epek, eta gurire iritsi zaigu. Estrenaldia, maiatzak 16, 17, Leioako Umore Azokan. Argilunak lehenengo zez, kalean, plazan aurkeztuko dugu. Eta bai ez, bada iritsiera bat, eta aldi beren hasiera bat. Ez? Eta hori ere oso konektatuta ez, argilunak daukan, barruan daukan kontakizun horrekin, edo nola etengabeko amaiera hasiera prozesutan bizigean, ez da? Eta kasu honetan ere holaxe bizitzen nahi naiz. Oso hausnartutako erabaki bat izan da, ez da? Normalen zuk diozun bezala haingai intimok, galerei, doluari, minai lotutakok. Beti kostatzen zaizkigu ez, eta izatekotan, etxeko intimitatean, zona seguro hietan edo elkar banatzen ditugu, baina iruditzen zitzaigun erronka bat izan zitekeela hoiek plazan tratatzea ez, gai hauek, denak zeharkatzen gaituzten gaiak izan da ez da, eta gaur egun gizarteak ez, hainbeste eskatzen digun argitasun, diztira, ongi egote horren, pixkat kontran edo horri kontra jarriz, bizitzaren alderdi ilunagoei, itzalei, minei, espazio, denbora bat eskaintzea. Bai, nire hizkuntza naturala dantza, mugimendua dela esango nuke ez da, baino kontatu nahi genuen hau kontatzeko eta sortu nahi genuen unibertsio hau sortzeko proiekzio bisualak zinbesteko iruditzen zitzaizkigun, musikak bere lekua izango du, eta euskerazko ofa hotxekin edo testuekin ere osatu nahi izan dugu pixka bat.